Arabako Errioxan hasiko dugu saioa. Horretarako, mahats bilketaren laburpen zabala prestatu dugu, mahats zuriarena zein beltzarena. Urte zaila izan da, baina mahasti zainen lan txukunari esker, oso matxona biltzea lortu dute. Uzta bikaina espero da. Ondoren, Txino Darin aktoreari Donostiako zinemaldian eman zaion saria izango dugu albiste. Amaitzeko, Blonde Arrazako bi ganadutegi bisitatuko ditugu. Blonde Arraza ez dago oso zabalduta gure ustiategietan. Hala ere, abeltzainek kalitate maila benetan altuak lortu dituzte. Arabako Errioxa mahats bilketaren azken fasean dago. Mahastietan egin diren lanen ondoren urte sasoirik garrantzitsuena da. Duela egun batzuk Araiko bisitatu genuen, Bilabuenan. Estibalitz eta Mikel Nebarrebek familia upategiaren lekukoa hartu dute. Mahats zuria mahats beltzarekin nahazten den mahasti zarretako batera eraman gaituzte. Aurreko urteetan, mahats bilketa baten eta hurrengoaren artean egunak igarotzen ziren. Aurten berriz, lehortea dela eta ia batera egin dira. Lursail honetako mahatsa oso berezia da eta barrikatik pasatzen den ardo zuri bat egiteko erabiltzen da. Orain mahats zuria biltzen ari gara. Zeren nahastuta egon arren, lursailen goiko aldean mahats zuria egoten baita beti. Eta horixe jasotzen dugu lehen bizi. Eta gero, handik bi egunera edo, mahats beltza biltzen dugu. Orain biura biltzen ari gara. Upelean 5 hilabete sartzitzen egon ondoren, ardo berezi bat egiteko erabiliko dugu. Mahats mordoak kaxetan sartzen ditugu, ondatu ez daitezen. Mahatsa oso delikatua baita. Gero, upategira eraman eta hartzidura prozesuarekin hasiko gara. Urte zaila eta gogorra izan da klimatologiari dagokionez. Eguraldiari dagokionez, urte zaila izan da, euri gutxi egin du. Eta euria egin duenean, uholdeka. Bestalde, azken hilabeteetan muturreko beroa egin du, eta horrek landarea itotzen du. Lur hau buztintxua eta karetsua da. Beko aldea buztina da eta euria behar du, ura metatu dadin, eta handuia urte osoan elikatu aldadin. Beraz, landareak sufritu egin du. Hidratazio faltaren ondorioz. Davidek eta Danielek gidatuta, kuadrilla adituak mahats mordoak mozten eta traktorera edo furgonetara eramaten jarraitzen du. Lan gogorra eta erritmo handikoa da. Goiza aurrera doa eta eguzkiak lursail eder bat argiztatu du. Hortik, alde batetik Bilauena agertzen da eta bestetik Arabako hegoaldeko ardoen kalitatea bereizten laguntzen duen mendilerro osoa ikus daiteke. Araiko upategia 1987an sortu zen. Gure aitona duela urte asko hasi baitzen laborantza sistema zaldatzen. Garia eta garagarra lantzetik, mahastiak lantzera igaro zen. Alondegian Bilbon ontziratu gabeko ardoa saltzen zuen. 1987an haren seme-alabek upategi hau sortzea erabaki zuten gure aitonaren alargunaren omenez. Araiko zuen abizena, eta gure familiako matriarka zen. Zoritxarrez, laster hiltzen. Eta hortik dator upategiaren izena. Guk geure udalerriko ardoa egiten dugu. Bilabuenako ardoa alegia. Gure herria mundu osoan ezaguna izan dadin. Familia upategi txiki honek lurraldearen espiritua irudikatzen du. Hemen, mahasti zaintza eta ardogintza biztanleen funtsaren parte dira. Familia upategia izateak,
sentimendu eta lotura batez hornitzen zaitu. Txikitatik etortzen nintzen mahastietara. Zurea sentitzen duzun proiektu bat da. Hemengo ardoa ekoizteak hemengotarra sentiarazten zaitu. Badakizu zure aitona amonek lursail horietako asko landatu zituztela, eta lur horiek zurekin batera evoluzionatuko dutela. Ondare bat eta transmisio bat. Botila hau munduko edozein tokitan edatean hemen egon zarela sentituko duzu. Zaporeak hemen bezala bizi eta sentituko dituzu. Araikoren mahasti guztiak bilabuenan daude. Mahats beltzean tempranillo eta garnatxa dauzkate, eta mahats zurian biura eta malbasia. Miguelek mahatsa heldu den begiratu du. Mahatxaleak helduta dauden jakiteko proba batzuk egiten ditugu. Hau da, mahatsa probatzeaz gain, aleak ireki eta begiratzen dugu ea mamiak baduen dagokion kolorea eta pipitak marroiak diren. Mahatsa helduta dago. Aspaldiko kuadrilako langileak malikoak dira. Mahastiak eta mahats biltzearen lanbidea ezagutzen dituzte, eta hori nabari da. Mahatsona urte osoko lanaren emaitza da. Davidek eta Danielek mahatsona lortu dute urteak gutxi lagundu badu ere. Mahats bilketa amaitutakoan oinarrizko lanak datoz. Ostoak kolorez aldatzen hasten dira, gorri okre horiek agertzen dira. Osto guztiak erortzen diren arte. Gero, azaro amaieratik otsailera arte daukagu inausketa egiteko. Urteko lanik garrantzitsuena da, hor kontrolatzen baitugu kantitatea eta beraz kalitatea ere bai. Inausketa selektiborik egiten ez baduzu, mahats asko izango duzu, bai, baina kalitatearen kaltetan. Kimuak ateratzen hasten direnean, udaberriko kimaketa egiten da. Hau da, ezer gutxi ematen ez duten osto txikiak kentzen ditugu, sustantzia fruitura joan dadin. Ardo zuria egiteko mahatsa kaxetan biltzen da, upategira maskaldu gabe iriz dadin. Bi ardo zuri mota egiten ditugu. Ardo zuri gazte bat eta barrikan heldutako beste ardo zuri bat. Upeleko mahatsaren kasuan, mahats bereziagoa behar da, ale txikiagoekin. Eta horregatik kaxetan biltzen dugu, eta 1500 botila baino ez ditugu ateratzen. Aparte egiten dugu, eta ardo bereziagoa da. Behin upategian mahatsa deskargatzen hasten dira. Toberan irauli eta hortik prentsa pneumatikora pasatzen da hartzidura hasteko. Lehen muztioa dastatzea oso une berezia da. Orain mahatsaren graduazioa neurtuko dugu. Dentsitatearen arabera, muztioak duen azukrearen arabera, ardoak zenbat alkohol izango duen jakin dezakegu. Dastatzean, mahats helduaren zaporean nabaritzen da. Kalitate handiko ardoa egiteko potentzial handia du. 2022 ardo zurien uzta ona izango da. Espero dezagun ardo beltzena ere ona izatea. Orain lasaiago gaude. Mahatsa upategian dagoenean guk agintzen dugu. Ez gaude eguraldiaren menpe. Lasaiago gaude. Orain, gure jakintzak hartuko du agintea. Julianek lagunduta upelgunea bisitatu dugu. Julian, Araikoren arima da eta lekukoa pasadie seme alabei. Hemen, upategiaren erreferentziak aurkeztu dizkigu. Ardo bereziak ditugu. Upeletan hartzitutako ardo zuria, kaxetan jasotzen ikusi duzuen mahatsarekin egina, barrikara pasatu eta 2000 botilako edizio mugatu bat egiten dugu. Atera dugun azken ardoa hau da, El Orgullo de Julián. Ardo hau gure aitaren erretiroari egindako omenaldia da. Eskuz aletutako mahats mordoekin egina dago, 100% tempranilloa. Gure ardo sorta asko zabaldu dugu, batez ere Estatu Batuetara eta Koreara esportatzen hasi garenetik. Bezero horien eskariak oso desberdinak dira garai bateko eskariekin alderatuta. Euskal Herriko bezeroekin jarraitzen dugu jakina, baina estatuan zein nazioartean zabaldu egin gara.
Esportazioaren alde egiteaz gain, Araikon enoturismoaren alde ere egiten dute eta mahatsa biltzeko garaia izan arren, denbora ateratzen dute bezeroei arreta emateko. Orain dastaldi bat prestatzen ari naiz, bisitari batzuk etorriko baitira. Landa eremuko bizipenak eta tradizioak transmititzen saiatzen gara. Geroago, upategian, ardoak dastatuko ditugu. Inguruko berezitasunei buruz hitz egin bitartean. Araiko utzi eta mahats beltzaren bilketa ikusteragoaz. Urte gogorra izan denez, mahats zuriaren eta mahats beltzaren bilketa batera egin dira. La Puebla de la Barcan, muro upategiak mahatsa biltzeko beste modu bat erakutsi digu. Goizeko 6etan, ilunpetan, kuadrilako batzuk dagoeneko lursail batean daude. Kopeta argi txikiak erabiliz eta traktorearen argiei esker, mahats mordoak mozten dituzte. Tempranillo eta Maturana barietateak dituen lursail batean gaude. Muro, barietate hori lantzen duen upategi bakanetako bat da. Egun eder baten esperoan gaude, hotz-hotza. Hotza oso onuragarria da mahatsa temperatura honean heldadin eta ez dadin hartzitzen hasi muro upategian hala erabaki arte. Horregatik hasi dira goizaldean lanean. Mahats biltzaileentzat lana gogorragoa da, hotza eta iluntasuna direlata. Goiza argituz doa eta handik minutu gutxira eguzkia lursaila argiztatzen hasi da. Victor eta Miguel Angel anaiak ditugu muroren titularrak. Victor mahatsa biltzen ari da eta goiz erdian azaldu digu zergatik biltzen den mahatsa gauez. Bai, hotz egin du eta hori ona da. Ona da goizean hotz egitea. Horrela mahatsa hotz iristen da upategira eta hori ona da mahatsaren umotze punturako, hartzidurarako eta bere osasunerako. Lursail honetan terraza ezberdinak daude. Denak Maturana barietatekoak. Tempranilloa ere badago. 130-60 artean. Maturana barietatea 2011 urtealdean landatu genuen. Arabako Errioxan lehenak izan gara ura landatzen. 2008ko beste lursail batzuk baditugu, urte hartan onartu baitzen ura landatzea. Barietate ez ezaguna da. Tempranilloaz bestelako nabardura, usaina eta kolorea ematen dizkia ardoei. Baina jende oraindik ez da ura landatzera animatu. Mordo txikiak dira, ale txikiekin. Mordo gehiago ateratzen dira, baina nekezago biltzen dira. Muroren hainbat lursailetan tantakako ureztapena dute, egoera berezietan erabiltzen dena. Aurten adibidez, bero sargoria eta lehortea arintzeko. Tantaka ureztatzeko sistema bat da. Urtezailetan primeran datorkigu, lehorte handia egiten duenean. Landareak hasieran ez du urik behar, baina ekainetik aurrera, eta batez ere inguruotan, guardiatik hurbilago, ez du euri askorik egiten. Beraz, urtearen arabera, beharrezkoa da ureztatzea. Urte ezea ez dela, ba ez da erabiltzen. Urte lehorra dela, ba erabile egiten da. Lehortea dela eta ekoizpenak nabarmen egingo du bera, nire ustez. Ureztatzeko aukerarik ez daukaten lekuetan gehiago nabaritu da. Eguzki egunak eta beroboladak hain luzeak izan direnez, mahats mordo askoren zatiak lehortu egin dira. Eta azkenean nabarituko da. Dena den, ekoizpenak bera egiten duenean, kalitateak gora egiten du. Murok beti erabiltzen ditu lurra eta ingurumena aintzat hartzen dituzten teknika agronomikoak. Alden gehiena saiatzen gara zakarrez jokatzen. Ez naturarekin, ez lurrarekin. Gure ustez, lurrak egiten die ekarpenik handiena mahatsondoei. Beraz, gure laborantzan ez dugu herbizidarik erabiltzen. Ongarriak organikoak dira. Lurra ahalik eta gehien arrotzen saiatzen gara, ezetasuna har dezan. Produktu fitosanitario batzuk erabiltzen ditugu urtearen arabera.
Ez dugu ekoizpen ekologikorik egiten, baina oso lurzoru osasuntsuak ditugu. Pero sí que tenemos los suelos muy sanos. Behin upategian, Miguel Angelek eta Susanak hartzitzen ari den ardoetako bat probatzeari ekin diote. El depósito que vamos a probar ahora es Maturana. Orain probatuko dugun tanga 2022 urtekoa da. Maturana mahatxekoa. Mahatx beltza izan zen bildu genuen lehena, irailaren 11an. Urte hau oso eroa izan da, umotze prozesua asko bizkortu da. Ardo hau ia prest dago, 2024erako egongo da merkatuan. Oso ardo berezia da, ukitu mineral hori baitu. Espezie ukitua ere badu, fruta gorriarekin ere kombinatzen du, eta dagoeneko hasi da tankera hartzen. Amaitzeko gutxi falta zaio, 3 bat egun edo. Uste dut Maturana ardo ona izango dela. Un año bastante bueno de Maturana. Miguel Angelek muro aurkeztu digu. Upategia bere gurasoek jarri zuten martxan 1997an. Bodegas Muro es una bodega familiar. Muro familia upategia da, eta gure aitona monengandik jaso dugu. Upategiaren filosofia da hobetzen saiatzea, bezeroak asko zaintzea, guri gustatzen zaizkigun ardoak egitea, zeren guri gustatzen bazaizkigu, bezeroi ere gustatuko zaizkie, eta bereziki gure jendea ahalik eta gehien mimatzea. Beti gustatu zaigu berrikuntzak egitea. Gure gurasoak altzairuzko biltegiekin lan egiten lehenak izan ziren bezala, gu izan gara barietate berriak landatzen lehenak. Maturana kasu. Murok 12 ardo erreferentzia ditu, baina bere apusturik handiena partzelako ardoak dira. Hor, mahastirik berezienen ezaugarriak ederki nabarmentzen dira. Bueno, los vinos de parcela es la continuación. Partzelako ardoak gure gurasoek beratze karbonikoz egin zituzten ardoen jarraipena dira. Esan nahi berezia duten alderdi historiko horiek defendatu behar zirela ulertu genuen. Beraz, saiatzen gara ardo desberdinak egiten. Barietate desberdinak lantzen eta barietateak nahasten. Partzelako ardoek eskualde bat, udalerri bat eta ardo bat identifikatzen dituzte. 160 Euskadin saltzen dugu, batez ere beratze karbonikoz eginiko ardoak, muro ardo ondua eta muro ardo zuriak. Partzelako ardoak gehiago saltzen dira estatuan eta nazio artean. Pixkanaka geure burua ezagutarazten ari gara. Lan gogorra da, baina horretan ari gara. Un trabajo duro, pero estamos en ello. Arabako Errioxako ardoak dagoeneko upategian daude, jalgitzen. Orain, denborak eta ardogileen lan onak uzta berri bat jarriko du merkatuan. Munduko mahasti eta ardo lurralderik ospetsuenetako baten uzta. Zinemaldian, Txino Darin aktoreak Eusko Label saria jaso zuen. Garapen jasangarritasun eta ingurumen saila Hazi eta Donostiako zinemaldia elkarlanean aritu ziren saria usortzeko eta 7 aldiz antolatu dute orain arte. Zinemako profesionalen ibilbidea saritzeaz gain, Euskadiko gastronomia eta tokiko eta kalitatezko elikagaiak sustatzea du helburu. Saria itsasetxean entregatu zen. Bertan, Euskadiko kalitatezko produktuen erakusketa egin zen eta produktu hauek nabarmendu ziren. Arabako Errioxako ardoak, jatorri izeneko txakolinak, euskal sagardoa eta garagardoak. Blonde behi arraza, haragi errendimendu handiagatik nabarmentzen da gehien bat. Akitaniakoa eta Ipar Euskal Herrikoa jatorriz, ez da Hego Euskal Herriko abeltzainek gehien erabiltzen duten arrazetako bat, naiz eta apurka horien kopurua handituz doa.
Aretxabaletako Azatza auzoko Torrena baserrian ia 30 urte daramatzate blondearekin lan egiten. Ustiategiaren titulartasuna Aritzen izenean dago bere aita Jesusen lekukoa hartu baitzuen. Euskadiko blonde arrazako ganadua hazten duten abeltzainen elkarteko presidentea da. Ander Rebafeko koordinatzailea lagun abereak kontrolatzen dituzte Urkulu urtegiaren ondoko lursail batean. Egongo die 100 bat animali gutxi gora bera, 100 esplotazio eta 1.200–1.300 animali. Euskal Herrixen bai eixe da esplotazio asko ez dago eta buru aldetipe ez larregi. Baina bai dagoena da kalidade handiko animalie, animali oso prepau eta desarrollo handiko da animalie, eta hori ikusten da, Salamankan da, aurten be, Espainiako txapelketan, behirik onena Euskal Herriko izan da, eta behi reserva onena be Euskal Herri etorri da. Orduan horrek esan nahi du, Espainia mailan oso nivel altuen gaudela. Blonde eta Piriniar arrazak oso antzekoak dira, baina badaude horiek bereizteko zenbait ezaugarri. Blonda aukerateko orduen da, nik ikusten nuen dala animali bat oso manejablie, animali mantzue, eta eskuetan erabiltzeko oso gozua, animali gozua. Eta gero baita esan behar de, animali rendimentu handi dauken animali da. Eta orduan dauko bere parte, esaten dana, parte diru gehien utziten du, margena gehien utziten duen, parte hortan oso aberatsa dela, oso asko daukela. Aritzek abere kopuruaz eta merkaturatzeaz hitz egin digu. Hurbileko harategi baten bidez saltzen dute, baina estatu osoan ere kalitatezko ganadu asko saltzen dute, ganadutegien maila hobetzeko. 14 behi ditugu, gero 5 biga aurrerako, eta aparte gizentzeko txalak. Han etxeko ikuluan gizentzen ditugu, eta 10 gandik 6 hilabetekin apartatzen ditugu, eta gero 9 hilabete ingurukin karnizerira saltzen ditugu arrasatera eta 300 kilo azpitik betik. Ez ditu nahi izaten handixegoak. Aretxabaletako ganadutegi honetan, abereak ukulutik kanpo egoten dira egunik gehienetan. Ezetasunak larreak biguntzen dituenean, ganadua ukuluratu egiten dute. Guk aldun guztietan kanpuan eukitzen ditugu, porque eurak be hobeto gustora egoten die, kanpuan lan gutxio ematen dute, baina neguan barrura sartu beharra egoten da, porque bestela zelaiak ondatzen dituzte, lokatza egiten da eta zulatu eta orduan barrura sartu behar izaten ditugu. Bestela aldan demora gehiena kanpuan. Neguan be, holan ziku juten bada, kanpura ateratzen ditugu. Aritz, abeltzaina izateaz gain, giadekoko teknikaria da. Enpresa hori arduratzen da Gipuzkoako ustiategiak kontrolatzeaz. Bizkaian aldiz, Lorra arduratzen da eginkizun horretaz. Anderrek ebaferi buruz hitz egin digu. Abeltzainentzat oso garrantzitsua da. Hobekuntza genetikoa funtsezkoa baita. Hobekuntza genetikoa baserrietara transmititzeko egiten duguna da urtean behin akoplamentu programa bat daukagu, egiten duguna da frantziar teknikariekin eta berekineko teknikariekin ustiategi guztiak bizitatzen dira, eta bertara eskaintzen jak zezenik onenen hasia, holan apurka-apurka hobekuntza genetikoa aurrera eramateko, eta urteetan egindako lana da, eta momentu honetan heldu gara puntu batera non dekogun animaliak kristoneko desarrollo eskeletiko eta muskularrakin oso egokiak okela produzitzeko. Frantzia ezinbesteko erreferentzia da blonde arrazako hazienden kalitatean, baina gure abeltzainak ia parean daude. Ebafetik, Ibobal programan barruan gauzartuta, non ebaluazio genetikoak egiten dien Frantziar ustiategiekin alderatuta.
orduan handikan ekarritako hasia eta urteetako lanan ondorioz gaur egun dekoguz kalitate honeko animaliak, eta nik uste Frantziarrekin ez daukogula zertan enbidirik eukin, ze lortu dugu animaliak bizirako, kruze industrialerako animali oso onak eukitea. Anderrek lagunduta, Lakiola handi baserrira joan gara, Legazpiko Urtatza auzoan dago. Luis Ibargurenek bi seme ditu, Ander eta Josu, biak ingeniariak, eta urteak daramatzate blonde arrazako behiak gobernatzen. Hirurek lanaldi partzialean egiten dute lan baserrian, kosta ala kosta bizirik eutsi nahi baitiote baserriari. Lehortearen eraginan nabari den leku ikusgarri batean abereen egoera kontrolatzen dute. 30 behi dauzket, 20 behiek eta beste 10 bigak, eta dauzket 25 hektarea belardi. Nik ikusten detena blond razakin lan egiten dut, eta nire ustez rendimendu aldetik etatzen duen etekin gehiena raza hau hori dela. Etekin gehiena etatzen duen raza bat dela. Beste gatio. Anderrek eta bere anaia Josuk berrikuntzaren alde egin dute eta baserriari aire berria eman nahi diote. Duela urte terdi, haragi sortak merkaturatzea erabaki zuten. Paketatuta saltzen dizkiete kontsumo taldeei. Euren abereen haragiarekin hamburgesak eta behitxistorrak ere egiten dituzte. Arraza honetako haragia aparta da. Orain arte egiten genunakiko, aldaketa batzuk beharrezko ikusten genitun, azken finean gizarteen konsumo ereduk eta aldatzen nahi dienez bai, gure bai, nolabait adaptatu behar ginekela gizarte horta. Orduan hasi ginen etxeko txalan haragia, 5 kiloko lotetan banatzen. Urte eta erdigoaz, gure bezero saretxoa inda daukeu, eta poliki juten gara bisatzen lotek noiz dauzkeun, jendea apuntatzen juten da, eta gero zuzenen banaketa egiten dugu. Azken finean, blonda arraza honek, arraza beha dauken karakteristika bezala, nun grasa gutxi dauken, baina proteina nivel oso altu ditun, jendek eskertzen do, azken finean haragi oso xamurre gelditzen da, baliteke beste haragi batzun aldean ez eukitza olako grasa ikusgarri hori, baina haragi oso xamurre gelditzen da. Guretzako ere oso arraza egoki bihurtzen da, zatik proportzion 5 kiloko lote horiek itxeko oso kanal egoki dituzte, eta ez da soberakin gehiagi gelditzen, orduan guretzako hori ere puntu positiboa da. Blonde arraza tamaina handikoa da. Halere, oso ondo egokitzen da euskal orografiara eta oso aproposa da abeltzaintza estentxiborako. Blonda arraza gure ingurura oso ondo egokitu den arraza dela esan daike. Alik eta denbora gehien kanpon belarditan pasatzen duen animali bada, eta behar deu erraztasun hori eukitzea, inguruko belazetan da lasai ibiltzeko. Eta bestalde, manejurako eta jaiotzatako ez digula bate arazoik ematen da hori guretzako oso puntu positiboa da. Uda honetako lehorteak estentxiboko lana zaildu du. Azken finean ez da dudaik, lurra oso lehor dago eta urten oso urte lehorra dijo. Honek azken finean ondorio zuzen bat ekarri digu guri dela neguko o negurako gordetako jana behar baino leheno ematen hasi behar izan deula. Orduan ikusi beharko da honek negura behira ze ondorio ekartzen ditun. Blonde arrazarako beste irtenbide bat behi zaharrak dira, oso preziatuak baitira. Baita idiak ere. Idi honek 10 urterekin 1400 kilo pixatzen du, eta gizendu ondoren 1800 pixatuko du. Blonde arraza azten duten euskal abeltzainen lan ona ikusi dugu bi adibide horietan. Gainera, gazteak erreleboa hartzen ari dira, eta hori oso garrantzitsua da sektorearen etorkizuna bermatzeko.